Bueno, guk agostua daukagu belenek eta biok, ba ni astea eta gero berak jarraituko duela. Mila esker kontseilukoei, mila esker Idurreri, gonbidatu gaituelako, edo behintzat gonbidatu nahuelako, eta ni tokatzen zait, ba, nola, orain esaten den moduan prekuela egitea. Hau da, zer gertatu zen bere garaian, ez da? Eta zer gertatu zen, ba, joan den mendeko migrazioan, ze azken finean gaur daukagun errealitatea ordukoaren emaitza da, ezta. Zer esan genezake? Bueno, esan behar duguna da, hiru fluxu edo hiru migrazio fase bizi izan ditugula behintzat inguru honetan, izango nuke, ze inguruak ere gero bereziak izan dira, bata 19. mendearen amaieran, batez ere Bizkaian, bigarrena ja izan zen hiru lurraldeetan Nafarroan askoz gitxiago, askoz gitxiago 50 eta 70garren hamarkadan, datu kurioso bat dago, eta da 80 urtean, aurreko mendeko 80 urtean, Nafarroa zen etnikoki lurralderi puruena. Nolabait esateko, inmigraziorik gabekoa praktikan. Gero, impas fase ikeragarri bat hasten da zela noan edo aurrera batzera. Gero impas fase garai bat bizi du eta gainera emigrazioa joan egiten da zati bat Espainiaruntz ikusita zer nolako krizia pairatu zen 70. hamarkadan eta batez be 80. hamarkadan. Eta gero 2000. urtean pizka bat lehenago hasi zen ba, imigrazio edo tanda berri hau, ez da? Eta tanda berri hau oso importantea da. Eta oso importantea izango da. Eta alde batetik, ba, hori ikuspegi inguruan da ibili garenok, eta gai hauetan gabiltzanok, ni orain beste erakunde baten nago, Begirune Fundazioan, ez da? Itxi genuen bere momentuan ikuspegi eta pasatu ginen hau eratzera. Eta orduan, guk esaten dugun moduan, hau da, egitate egiturazkoa. Eta bakarrik, ez bakarrik egiturazkoa. Gainera izango da, estrukturantea. Pentsatu behar duguna da, urrengo 25 urteotan, katastrolik ez badago, ez badago beste, ez usteko egoerarik, helduko dala gutxi gora bera beste 500.000 pertsona. Beste elementu berezi batekin. Eta da, orain arte, sektore zerbitzuetan, eta batez be, zaintzaren arro nagusian, edo nagusi horretan, kokatu izan da jende gehiena, 300.000 pertsona inguru, dagoeneko. Orain datorren, benetako erronka da, industria. Eta hor badago elementu bat oso importantea dana. Industriarako, ez dago momentu honetan inolako nitxorik munduko inon jendea ekartzeko moduan. Orduan oso previsiblea da jendea ekarri behar izatea, alfabetizatu behar izatea, FP dantzeko doai batzuk ikastea, eta eraberean enpresek ere euren ardura hartu dezatela. Eta nolabait, lehen ingaludideak baditugu neurri batean, baditugu estatu baterako, ba, ordizi partean. Ordizien, imigrazioaren pisua 22% da. Biztanleria errumaniarra da, eta batez be, industrian sartua. Horrek zabaltzen du, etorriko den eredu bat. Gertatzen dena da, honek beharko du, benetako politika oso inteligente bat, jakiteko bat. Nolako plangintza egin, jendea nondik induzitu, eta guztionek, ba, ezinbestean, aukingo du, ba, eraginik eragarria, eta behar da, Espainiatik etorri zen, imigrazioa baino, efektu handiagoa. Pentsatu behar dugu, oloar gizartean, eta baita, euskara dugu dagokionean. Hemen ikusten dituzuen datuetan, bikoiztu egin zen biztanleria 1990 eta 1995 artean.
bikoiztu. Beraz, badaukagu nolabait esateko adibide bat. Momentu honetan, nik egiten dudan prebizioaren arabera, eta badakizue, batek esaten zuen, aurrikuspenak zaila dira, eta batez be etorkizunekoak. Beti asmatzen da, asko zoboto pasatu dana. Orduan, hemen ikusten duzue, nolako, evoluzioa egon zen, eta nola bikoiztu egin zen. Claro, hemen ikusten badugu estokak, egon zirenak urte guztietan, biztanleria hasi zen ez bakarrik immigrazioaren gatik, Baina hemen, pentsatu behar dugu, inzidentzia handiena immigrazioaren dela. Ze alde batetik daude, etorri zirenen seme alabak. Eta gero beste datu batzuekin ikusiko dugu. Orduan, 350.000 pertsona lehenengo hamarkadan, bigarrenean 506.000 eta ia 200.000 urrengo 5 urteetan. Orduan, datuek adierazten digute honelako zerbait gerta daitekeela. Honek zer suposatu izan zuen? Honek suposatu izan zuen, ia praktikan 0ko egoera batetik, edo 105ko egoera batetik, aurreko migrazioa zala eta batez ere Bizkaian, honek suposatzen du, Gipuzkoan 200.000 pertsona etorri zela eta zegoela ja Espainian sortuak edo jaioak 1970-an, Bizkaian ia 400.000 eta Araban 76.000. Gainera hemen eman zen prozesua, eman zen lehenengo Bizkaira, gero neurri batean Gipuzkoara eta beranduago, urte batzuen tartearekin beranduago, eta Arabara beranduago. Eta oso harreman importantea dauka orduko industriarekin. Eta Nafarroan beranduago. Eta Nafarroan gero atzerretik datorren immigrazioa indartsuago izango da. Neurri batean hor zegoen eskazia gaiti bebai, eta, bueno, ikusten duzu, 1985 zela kanpoan jaioa eaen, eta gero, Bizkaian pizka bat gehiago, Gipuzkoan pizka bat gitxiago. Nondik etorri zen batez da jendea, Gaztela Leonetik, ezta? Eta gero, ia 70. hamarkadan, etorri zen Extremaduratik, eta etorri zen kopuru handietan. Orduan, Extremadura da bigarna eaen ikusten duzue, 43 zen Gaztelakoa, Gaztela Leonekoa, 13 zen hemen behan, ez da behan ikusten da, da? Asto egin zait seinalatzea, parkatu. 13. Amairua Extremaduakoa, Galiziakoa eta Andaluziakoa. Neurri batean hori eziren 4 jatorri importantenak. Hemen, elementu bat oso importanta da gero ikusteko nolako egokitzapenak eta nolako defensak eta nolako estrategiak erabilditzaketen, oso importantea da, jakitea. Gaztelatik zetozenek, bazutela nolabaiteko maila kultural altuxeago da, bestetik zetozena baino. Eta hau elementu importantea da. Azken final, gero horrek planteatuko ditu edo resistentzia handiagoak edo txikiagoak integrazioaren aurrean eta antzeko prozesuetan. Jendea nora joan zen? Ze honek lotura handia dauka ere euskararekin. Hora, jendea joan zen batez be Bilbo handira. 75.000. Guztira, gitzi gora bera, 70. hamarkadan, 640.000 pertsona bat zegoen Espainian jaioa, pentsatu behar dugu, erdia joan zela Bilbo handira. Gero, Donostialdea daukagu, gero, Arabar lautada, eta gero ikusten duzue, Goierri, Durangaldea, hemen dagoz da, Goierri, deba Goienan gutxiago, Bidasoan gehiago, orduan ikusten den moduan, gauza bat argi eukin behar gabeti. Migrazioetan egoten da selezio bikoitz bat. Selezio bikoitz bat. Lehenengo selezioa, izaten da, jende bat etortzen zaizula nunbaitetik kopuru ekiz batean zure premien arabera. Eta gero premi lokalagoen arabera, etortzen zaizu bigarren selezio baten ondoriozkoa. Hau da, zergaitik, Eibar aldean, immigrazio magreftaren diagoa, eta zergaitik, Goierrian, errumaniarra.
Azken finean, bertako ezaugarri industrial, ekonomiko, lanarekin loturikoak, ezta? Eta horrek egiten duena da bigarren selekzio bat. Azken finean, ba, bueno, hau pasatuko dugu, honek ez dugu esatzen. Eskualde kabagoaz, eta horregatik esaten dizuen lehen datua ba, etorri ziren eta semela bena. Pentsatu barrago esate baterako Bidasoan, Bilbo Hundian, Lautaban, ba, kanpotik, ja, kanpoan jaioak zirela 140, ja. Semela bak sartzen baditugu, hor pentsatu barruguna, ba, Barakaldun gertatzen zena oso tipikoa zala, El Vasco del Barrio. Eta El Vasco del Barrio ezen tipo bat euskera zekiena. Bezik eta abizen euskaldun bat zeukana. Orduan pentsatu behar dugu, hori egoera nahiko arrunta zala. Nahiko arrunta zala, ez da? Eta bueno, beste datu kurioso bat. 2007an jende gehiago zegoen Burgosen jaioa, atzerri guztian jaioa baino. Zein migrazioek ere, badituzte, ba, euren bidaiak, ez da? Eta ia bidaia ondo erakusten dizuetan, ze uste dut txarto kolokatu da, laurain konturatu naiz. Baina, bueno, bidaia ipini dut betilez. Ba, nondik etorri zen lehenengo jendea? Burgosetik. Burgos ustu zenean Palentziatik. Palentzia ustu zenean Leonetik. Leon ustu zenean Zamora eta Salamankatik. Gero, joan ziren Galiziara, gero Estremaduara eta gero Andaluziara. Gutxi gora bera. Baina beti dira bide batzuk, kuenka batzuk zabaltzen direnak eta handiaten da. Eta migrazioen mekanismo oso horreza da. He oído que por la parte del norte hay trabajo. Eta batak besteari, lehen guzuari, ausokoari, tatatata, horrean etortzen zaizu, ba, eda, errezkan jendea. Mundu mailan, jende atorri zen Kolombiatik, atorri zen Ekuadorretik, atorri zen Perutik, gero saltu egin zuen Paraguaira, Boliviara, gero Afrikako zatia, gero etorri ziren Senegal eta inguru guztien, eta azken migrazioa etortzen zaizu batez be etortzen zaizu, ba, Ertamerikatik. Eta bost urtean, ba, Honduras, ez El Salvadorra, Donostiako nazionalitaterik kopurutzuena. Bost urtean. Orduan, honek asko aldatzen du, zegoer egungo baldintzetan, gertatzen dena da, badua zela beruntz orduko migrazioa, zazken finean, zoritxarrez, eta guri begertatuko zaigu, ba, hile egiten da. Batzuk bueltatu egiten daia, baina jente hile egiten da. Eta hau oso importantea da, lehen esan di, aipatu ditudan 5.000 pertsonen kasua ulertzeko. 2050 urterako, ba, baby boom guztia hilda egongo da. Eta hori pena bat da, batez be, prozesu horretan aurrera egin zuen dugunantzat, ba, ulertu behar da faena bat ala. Faena bat ala. Eta horrean, ba, hori da bete behar den zuloa. Eta hori da neurri batean beteko den zuloa. Eta hori da neurritek esan dezak, ezken nina iago nuke inmigrazinorik gabeko eta oso ba, homogenean litzateken herri batean dizi, bueno, ba, hori aukera bat izango da. Eta hori politikoki aukera daiteke. Eta igual horrelako autu bat egingura izango du norbaitek. Baina, jakin dezala, ba, hor zulo bat geratuko dala. Eta asko aldatuko dala gainera. Zer, ba, jainkoaren bideak oso... eskruta esinatida, ba, oso zailak. Horrela, pentsatu bat eguna da, inmigrazio bat berantz duala eta beste bat atorrelako erantz. Beste bat atorrela gorantz. Eta gorantz, 25.000 pertsona inguruko estok batean. Gaur behizean, erakutsi dugu, Arkaitzek, ez da? Azkenengo urteetan, COVID-aren aurretik eta COVID-aren aurrean, 2019an, errekuperauta zegoen aurreko prozesu guztia. Elduziren 20.000. Ba, 25.000 izango da gutxi gora bera, urtero etorriko diren biztanle berriak. Bertara instalatzera. Bueno, eta zer esan orduko inmigrazioaz,
ze bizipen zeukan horroko migrazioak. Badatez be, lehenengoa izan zen, niri behin barakaldun batek izan zidan, primero llegamos nosotros y luego mucho más tarde la vivienda. Ze momentu hartan, hori izan zen problemarik handienetarikoa, momentu honetan barrigo gertatzen hasten den moduan. Baina orduan ez zegoen non. Oso ohikoak ziren, ba, hiru familia etxe batean, sukalde eskubidearekin. Eta bakoitza bere lapikoa da bezpada, zarratute. Ba? Oso ohikoa izan zen. Eta momentu hortan, ez zegoen etxe bizitzarako eta txabolismoa ugaritu zen, eta gaur egun guen jendagoen tokian txabolak zeuden. Urrunago joan bari Bilboko zentrutik, Hau gehiago gertatu zen Bilbon eta Bizkaian, ba, Arabaran eta Gipuzkoan baino. Kokapenak eragin handia izan zuen orduan, ez da? Hau da, nun kokatzen zara, gehienak Barakaldon kokatu zire edo Ezkerraldean. Eta orduan, lehen esan dizu edan, ez da? El Vasco. El Vasco, el barrio. Hori figura normala zen. Gero eren bizipena zerekin eukin zuen lotura. Ba, politikaren bilakaerarekin. Hau da, azken finean, eurek lasai zeto zen, ona, behar bada idein batzuk pairatu zituzten, korearrak, mantxurrianoa, trenak ekarritakoak, eta hainbat kontu, baina nolabait politikoki bizitza lasai bat, elementu klabe bategatik. Ekonomikoki oso ondo joan zitzaielako. Ekonomikoki dene joan zitzaien ondo. Ze koinziditu zuen imigrazioaren etorrerak eta jendea baserrietatik kaldera bajatzea. Horrek ere lortu zuen beste fenomeno importante bat. Eta da, bi komunitate ez sortzea. Hau da, era berean, soilioko jendea eta Extremaduratik zetorrena, era berean joan ziren, ba, enpresa batera lan egitera. Eta horrek gero koinziditu zuen, ba, beste hainbat elementurekin. Eta, politikarekin, ba, sindikatoa sortu ziren, mugimenduak egon ziren, kultura mankomun bat sortu zen neurri batean, eta hori izan zen elementu lagungarri bat. Eta gero, oso egon ziren fase demokratikora arte. Bentsat etorritakoek. Kanpotik etorritakoa. Beste kontu bat izango da seme alabena. Baina, kanpotik etorritakoa. Eta bizitza beristen zuten, eta nik hau esate baterako batez ikusi nuen Goierrian. Nik Goierren egin dituen entrevista barra, Barakaldon, Ondarrun, hau da, iru zona ezberdin beristeko tesi garaian, ez da? Eta, klaro, eurek esaten zuten antes de la politika oso ondo bizi ziren. Antes de la politika frankismo garaian geunden. Naiz eta eurek kontzientzia eukin, ba, azken finean, eurek estatuko hiritarrak ziren. Estatuko, ba, da, partaideak ziren, eta eurek zuten nolabait, gainera, eukitekotan preferentzia bat. Orduan, antes de la politika, muy bien, después de la politika, ba, gauzak zailu egin ziren, zehalako batean hor emergente latente zegoen indar bat, abertzaletasuna, ba, azaleratu egiten da. Eta orduan, konturatzen dira, ba, igual ordura arte atzeratu egin zituzten zenbait autu, edo hartu behar izan zituztenak, ba, igual hartu behar zituztela. Baina horrentzat, ba, oroar nik esango nuke, ez zituztela hartu eta jarraitu zutela semeala bengan delegatzen egin behar ziren autu guztiak, ez da? Eta gero beste elementu importante bat, ongizate ekonomikoa eta zuste politikoa. Eta ongizate ekonomikoa neurri batean lagundu zuen zuste politiko hau, ba, konpensatzen. Konpensatzen. Baina, pentsatu beba izate baterako, Ezkerralde guztian, orduan, UGT eta Zoeren hegemonia ikeragarria zen, eta horre be, ez zuen suposatzen nolabaiteko aldaketa hundirik eguneroko bizitzan.
euskera esan inkorporatuko Barakaldora 85. urtera arte, edo. Hau da, esen existitzenan. Orduan, oso importantea da hori. Behar bada tokian tokiko, ba, biziko ziren, ba, deserosotasun handiagoarekin, euskera zegoen, herri txikietan, baina oso ohikoa zen orduan ere, etortzea, udalerri txikietara, eta gero, bigarren saltu batean jatea, udalerri industrialetara. Hori oso ohikoa izaten zen. Beste elementu importante bat, inguruaren ezaguera ez zeukaten. Osea, non zeudenaren ez jakintasun ikeragarria. Ba, zerbait esatearen eta datu hau ez daukat, baina botan ezake. Ba, seguruenik ezkerraldeko, 1970ak, ezekien non zegoen Galdakao. Ez dauka zeriko zeriko, orduko realioa da gaurkoarekin. Eta, bueno, galdetzen bazenean, non zegoen Markina, ezta? Ba, orduan, baina horrelako ez ezagutzaik eragarri bat, zer realitate askoz estatikoagoa zen. Eta askoz lotuagoa zure egunerokotasun eta inguruari, ezta? Eta, hau, Jose Luis Lizundiak, haukin zuen, esaldi zoragarri bat, momentu batean goratzen du ezo Rosalíezek egin zuenean beni kuentalo, ez da, kampaina famatua, ez da? Eta Jose Luis Lizundiak esan zuen, beni kuentalo, pero dentro de Euskadi, ez da? Ba, jakiteko Markinarrek non dagoen Barakaldo, Barakaldoko non dagoen Markina, denek non dagoen Lautadako jakin dezaten, ez da? Ba, nolabait egiteko horrelako mapa mental bat, ez da? Baina hori zen egoen egoera. Euskararen biziberritzea eta nolabait aurreko imigrazioak aportatu zuena. Nik esan nuke aportatu zuela borondatea, baina eureko oso gutxi. Logikoa zen moduan garai hartan. Behar bada, zenbaitu da lerri txikitan asentatu zirenek, euskerara hurbildu ziren. Behar bada, zenbaitzuk euskara ikasi zuten, baina hori ezen izan araua. Araua zen, euskaratik urrun bizitzea. Ze, euskara arautzen hasten da, fase demokratikoan. Ordura arte, nolabait, euskara esan existitzen. Existitzen zen, ba, mantentzen genituen hon arte. Beste elementu oso importante bat da, biztanleria oroar, irurogeita hamarrean markadan politizatu egiten da. Baina politizatu egiten da, oroar, jende guztia, bertakoa, kanpokoa, tabar, ez da, behar bada ordura arte bazeuden zenbait gune, bazeuden mugimendu bat, berrogeita margarren amarkada oso gutxi aztertua da guena, aztertu beharko genuke, sakoneko tendentziak ezagutzeko, eta gero, ba, irugagarren amarkadan da, irugeita margarrenean lertu zana ikusteko, baina, nolabait, horazten da politizatzen. Bago, eltzen garenean, fase demokratiko da, ba, euskera, euskadian, iztegia, demokrazia, bertzalegoa, autonomia estatutua, hori izan zen totun revolutun bat. Baina, hor praktikan eman zen hibridazio bat. Reivindikazion hibridazio bat. Eta orduan, demokrazia eskatzen bat zenuen, euskera eskatzen zenuen. Eta eskatzen zenuen amnistia eta eskatzen zenuen autonomia estatutua. Eta? Eta beste batzuk ere eskatu genuen gehiago, baina ez genuen lortu. Hori, ez itzegun ondatera. Kabela letxe. Orduan, zer gertatzen da bitartean? Ez, gallego guztia joan egin dira. A ber, gallegoa joan zirenak. Eta gainontzeko joan zirenak. Aitona monak dira, eurek hilobak direneko tokikoak. Eta hau gertatu da gain, gertatu duko da bihar, eta gertatuko da mila urte barru. Ba, no, Ameriketara, eta gero hamar urte barru etorriko naiz. Segun, maite mitzen bazara angoatekin, eta gero, ba, ez zara etorriko gehiago. Noizean behin, etorriko zara. Baina, azken zunean, jendea geratu egin zen. Bertan jarraitu zuen. Eta imigrazioa gutxitu egin zen guztiz. Zer gertatu zen fase honetan? Ba, gurasoak zirela Real Madrilekoak,
eta semeak eta alabak zirela atletikoak edo errealekoak edo banabanakoak. Edo beste modu bat esan da, seme alabak bertakotu egin zirela. Eta bertakotzean, azken finean, bilakatu ziren gurasun sozializatzaile. Eurek izan zira neurri batean gero gurasoak sozializatu zituztenak. Ze guraso asko dintzako, Frankoren hori, eriotza ere, ba, benetan jende asko beldurtu egin zen. Ze esaten zuen da, hain zer gertatuko da, ze pentsatu badu, jende asko kede zeukala kultura politiko ikeragarri bat. Ne? Eta hortik aurre atorreko da euskararen esarrera geldoa. Da? Ni hasi nintzen 1979an euskarazko espezifiko modura. Euskarazko espezifikoa zen tipo bat 8 klasetatik pasatzen zana eskola batean, egunean, ordu erdi bereiztu barik, 2 urteko, 3 urteko, 4 urteko, 5 urteko, 6 urteko neskato mutikoak. Eta euren desberdintasun psikologikoak eta pedagogikoak eta ikasezaketena jakin bezer zen. Eta lan sartu gintuzten, eta da sartu ginen, da urren urtean sartu ginen magisterio eskola da bilduan, eta urte batean kontratatu, ba, ziren 30 irakasle, euskera departamenturako. Ze, ez zegoen maizutza karrera bezala euskeraz. Ikastoletan egindakoa zen gauza bat, baina oso mugatua, orduko, behiribuneko, neskato mutiko eta ikasleko guztiaren zako. Orduan, klaro, hori joango da, astiro, hau, bueno, alditzen. Ai. Intro bat. Hola. Da? Elementu importante bat, hau eta hurrengoa. Eskolaren garrantzia eta irakasleko militantea. 70. markadan. Frankoren desagerpena, demokraziaren etorrera. Azken finan horre suposatu zuen politizazioa, baina bat ere suposatu zuen jendeak gogotzu ekingura zuela. Eta hori, eskola publikoa izan zen moduan, marabila bat. Bazeuden, hainbat talde, pedagogiakoak, adarra bezalakoa eta beste hainbat, ezta? Ba, kriston lana egin zutenak, irakaslegoa zen hipermilitantea, gau, zoritxarrez, eskola publikoa hilda dago. Praktikoki, hilda dago. Eta hau, problema bat da. Orduan, gaur ditugu beste problema batzuk. Orduan, hasi zen alfabetatze eta euskalduntze prozesua. Oneri gehitu behar diogu garaiko ilusio soziala, dena egitear zegoen. Garaiko barne borrokak ere, ze borroka 80. markada bat terrible izan zen euskaldungoaren ikuspegitik. Hori be, da, beste garai bat aztertu estana. Aztertu estana, baina horrepe beharko luke ikerketa benetan serio bat. Bentsa 50. markada eta 80. terrible izan zen. Gero, euskerak kadizma zeukan, baina gaur galdetu daitekena da elementu guzti hauek erreutilizatu diren ala ez. Eta oso importantea da, jakiteko norantzgoa zen eta zer nolako inderra aukin daitekeen. Ez da? Eta gaur egun behar badaukau prozesu guztioren honen balantzea. Osea, gaur egun behar dugu analizi sakon bat, esan du lehen Arkaitzek, baina bakarrik pasatuko da. Eskoletatik kasuriko berenean 113 etorriko denaren imigraziotik. 13 erren erdiak agian ikasiko du bertako hezkuntza sistema guztian denpora guztian. Baina beste erdia izango da reagrupazio familiarretik datorrena, adin X batekin datorrena, eta honek eskatzen du, gaur egun nire ustez, eta hau da nire gomendioa honekin bukatzen dut, hau da nire gomendioa, honek eskatzen du, egin behar dugula geldiune bat, geldiuna reflexibo bat, ez dakit norantz abiatzeko eta nola, baina geldiune honek eskatzen du,
batez ere jakitea non gauden, nora goazen, zer nolako abiadurekin, non eta zer, eta guzti hau. Ze bestela, 6-8 urtean, Kristo bat aukingo dugu. Eta Kristo sakona gainera. Batzuk esanez, eureri euskerak bizia, edo bizitza, izoratu egiten diela, eta euskalduntze prozesu guztiak Kriston frustrazioarekin egin dituen aldeginen ostean ikusita zen nolako resaka datorren. Orduan, esango nuke momentua da, neurri batean pentsatzen hasteko aurre iritzirik gabe eta analisi sakona eginez. Ze badato sorte, badago sorte, dato kezkagarri batzu, baina momentu zer ditut esango. Eskerrik asko konseiluari, eskerrik asko Idurrei eta... Bueno, Xabier eta biok, bueno, imaginatuko ez ez ez... Zaldartekin hasi ba naizen izketan, Xabier da gero, Xabier ekitzen da gero. Baina ala ere, bueno, badaukat lizentzia bat. Ja urte asko da, elkarrekin nahi gehala inmigrazioko gaiak lantzen, neurri batean behintzat, eta ia san, lehenengo lan importantea, eta aipatu nahi dut, 2008an argitartu genuen, oza, hogeita piko urte badia. Ez hogeita, ez da dut egun mundu. Bueno, hogeita ez da. Ia hogeita. Ia hogeita urte. Bueno, gauza da, ia hogeita urte bada, ingenuen lehenengo lana elkarrekin, EAN eta Nafarroan hitz egiten dien immigrazioko hizkuntzak identifikatzen. Eta hori ja, dagoeneko, 2008an argitaratu genuen, identifikatu genituen ehun hizkuntza desberdin hitz egiten zian, hemen. Hori ja, hasi ginen esan ez, badatorrela, eta heldu behar zaiola. Eta hasi ginen esaten, bai erakunde publikoei, bai udaltzei, bai foro aldundiei, bai erakunde sozialei, bai euskalgintzari, bai udalei, eta bar, eta bar. Eta, bueno, urte hau pasata gero, jarraitzen dugu gai honetan elkarrekin aniztasun berri hau lan zen. Kasualitateak zer dian, derrepente, mai honetan nago, jardunaldi honetan, maindala 50 urteko migrazioa hitz egiteko. Osa, da, oso paradogikoa. Bueno, gauza da. Egin genuen, lakrusterean egin genuen, lantxo bat, iaz, Xabierek hitz egin duen horren inguruko kasu txiki baten azterketa egin genuen. Eta da, altzan, lehengo mendean, 1950-1950 arteko garai hortan, etorri zen migrazioaren integrazioa soziolinguistikoa egiteko, horren azterketa egiteko eskatu zigun, Donostiko udalak. Asuntua da, ez horren beste, bueno, interesa badago jakina ezagutzeko zer gertatu zen orduan, leku zehatz horretan, interesa bat zegoen, baina baita ere nahi genuen, toskatu ziguten, bueno, ia ze ezagutza, zer atera ezakegun gaur egungo migrazioari, bueno, ba, beste ulermen maila bat emateko, ez? Orduan, guk definitu genuen hori aztertu behar genuela, etorkinen integrazio soziolinguistikoa hitz egin behar genuela. Orduan, helburua da, hortarako helburua zen, etorkinen, etorri zirenen, eta bertakoen bizipenak, iritziak eta jarrerak, bintzat, ezagutzea. Bintzat, elkarrezketa batzuk egingo genituen, ikerketa txikia da, baina bintzat nahi genituen ezagutu etorri zirenak eta bertakoek ere nola bizizuten prozesu hori. Eta horrekin batera, bueno, ba, ia ze irakaspen ateratzen genituen, ez? Zor, nik zehanetan, ez nahi zozo luzea ingo, eta imaginatuko zue labur ingo ditutela gauzak. Horren testungurari buruz, zerbait izango dut, metodologiari buruz izango dut, pixka bat, emaitzak eta ondorioak. Eta gaur egungo, bueno, ja zerbait ateratzen duen elkarrek. Bueno, testungurua, laroita bost, janin dit, laroita. Bueno, asuntoa da, Xabierek aipatu dut ze gara izen. Niko goratu nahi dut, lehengo mendeko erdialdea horretan, izugarrizko industrializazioa gertatu zen Gipuzkoan, Bizkaietik ondoren, Bizkaia jalenagotik ambazetoren, baina Gipuzkoan batez ere oso handia izan zen 50 aurrea. Eta esan duen bezala, Burgostik, Kantabriatik, Errioxatik etorri zen, altza zen, hemen daukazuen grafiko horrek erakusten du ze
populazio zen bilakara demografikoa izan zuen altzako auzoak. Altza, orduan, Donosti inguruan dagoen momentu honetan auzoa da, baina lehen etzan horrela, baina begiratu izan zuen, 2050ean 8.000 biztanle zituen eta 2035ean ia 40.000. Ikeragarrizko etorrera izan zen migrazioaren aldetik. Orduan, hori da, neurgoetan zenbatainoko bilakara demografikoa izan zen, orduan guk egin genuen, bueno, guazen hitz egitea, bertan biziren jendearekin orduan etorretakoak eta bertan daudenak. Orduan, 16 elkarrizketa sakon egin nituen eta eztabaida talde bat, parentesian, eztabaida talde bat, garai hartan etorritako emakume talde bat izan zen, ikeragarria izan zen esperientzia, bueno, oso polita. Bueno, gauza da, 21 lagunen esperientzia diburuz izango, beraz, kasu azterketa bat da, ez da tesi bat, eh? Orduan, aipatuko dituten gauzak, daukaten balioa. Orduan, aztertzeko nola aztertu genuen, ze marko man genion? Bueno, integrazio sozialari buruz aztertzeko, Moreno Fernandezek proposatzen du horrelako piramide honetan, aztertzeko alegia mailakatze bat badago, migratzaileek xede lurraldea heltzen direnean, nola egiten duten integrazio hori, lehenengo maila da hasieran, heltzen direnean, biziraupeneko integrazioa deitzen zaiona ez, heldu eta nun bizi dira, badukate rekurtsorik, bizitzeko parentesi bat. Haman aipatuko dituten guztiak dira garai hartari buruzko jasotako informazioak dira. Baina eskatuko nizueke alegina egitea gaur egun dagoen egoerarekin alderatzeko. Nik uste ariketa hori egitea importantea da eta ez ditastik emango hori guztia egiteko. Baina esan nahi dut, zein izan zen aiatu zieneko lehenengo egoera. Integrazio laborala nola egin zuten, integrazio soziala nola egiten duten, eta integrazio identitaria nola egiten duten. Baina interesatzen zaiguna ez da nola integratzen dian gizartean baizik eta nola gertatzen da integrazio horretan hizkuntzek ze pisu duten, ze leku duten, zer gertatzen den hor integrazio soziolinguistiko hori gertatzeko. Bueno, eta hori kontuan izan da, hau, eta hau da, bueno, hor ematen du grafiko bat da, baina idea bat egiteko, hau da, hizkuntza komunitatek aztertzeko erabiltzen den proposamen bat, bizindar lingüistikoaren teoria da, berri-berria, 1937koa da, Liburuz eta Taylorek egin zutena, baina iruditzen zitzaigun guk aztertzeko baliagarria dela. Zergaitik, oso kontuan izaten du lako balio demografikoen, goizan aipatu da, balio demolinguistikoen, bilakara nola gertatzen den. Hau da, guk jakin nahi genuen, etorrera migratzaile horiek heldu zirenean, zer gertatzen den hizkuntz komunitate horrekiko. Altzan, garai hartan, zenbat zian hiztunak ez dakigu, ez daukagu datu ofizialik, baina bai badakigu, ezala, auzo, herri txikia, baserriz josita, gehienak euskaldunak zirela, eta hizkuntz komunitate bat bazegoen, eta orduan gertatzen da immigrazio prozesuen. Bueno, hori da marko teorikoa. Emaitzak, nola etorri ziren? Etorri ziren 2050-ko hamarka horretan eratzen dira. Beraiek esaten dutena, eta bertakoek, biak, haien lekukoak alderatuta, ateratzen duen ondoria da, bai batzuk eta bai bestek, oso egoera ekonomiko eta sozial antzekoa zitu zirela. Zagerazio puntu bat badauka honek, alegia bertakoak bazekiten etorri zirenak pobreagoak zirela. Baina bertan bizi zirenak, altzan bizi zirenak, etzean eliteak. Etzean ekonomikoki elitea, baizik eta baserritarra ziren batez ere, eta bueno, hori alde batetik. Etorri zirenean, xabrek esan du oso... Ez ekotela nun bizi, edo aurrena etorri zean da gero etxe bizitza zeukaten. Baina beraiek esaten dutenean, ez etorri nintzen, baina baneukan nun loei. Zare, noski, familia edo lagunak, edo, eldu eta bazeukaten nun bizi. Daukaten sensazioa da, aliatu eta bazeukaten nun kokatu. Gero etorri zean etxe bizitzak egitea, eta horra sozazioa nismoak eta egontzen, baina nun kokatu izan zuten. Gaur egun ez dakit horrela den kasu guztietan. Lehenengo nabardura.
hasiera-hasiratik etorri zirenean, bai batzuk eta bai bestek esaten dute elkarren berri oso gutxi zeukaten. Ez zuten elkar ikutzen. Eta hasiera-hasiratik definitzen dute bai batzuk eta bai bestek bi mundu desberdin balia bezala. Batzuk ez dute, bueno, pues, había algún, en aquel caserío sí que hablaban en espera o... Baina ez daukate inolako harremanik beraien artean, hori lehenengo fasean. Kasu horretan, zer gertatzen da hizkuntzakin? Noski, etortzen direnean, hauek Espainiatik eta toz, noski, eta euren hizkuntza errepertoria gaztelania da, hizkuntza hegemonikoa da, hemen igatze prozesua eta galtze prozesua oso aktibo dago ja dagoeneko, frankismo garaian, atzan ja, euskera, ja, bintzat ostaren aldetik erabat minorizatua zen, eta bat, ez? Galiziatik etorri zirenak galegoz hitz egiten zuten, baina guk atera dugunez, ez daukagu datu gehiagirik esateko horrek desberdintasun handirik sortu duenik han. Baina hori esaten dut, ez daukagu datu sendo gehiagirik hortaz hitz egiteko. Garai hartan etortzen direnean, azpimarratzuka, bai batzuek esaten dutena eta beste pertsibitzen dutena, euskara bazterrekoa zen. Hamarkadetan. Euskararen presentzia txikia zen, debekuaren kontzientzia badaukate baita etorri zirenek halako batean enteratzen dira euskara badagoela, baina ostras, debekatuta zegoela bada ere jakin zuten, euskal iztuna baserritara zirela, pobreziarekin lotuta eta bar, eta bar. Asuntoa da, euren lehenengo integrazio soziolinguistikaren lehenengo fasea gaztelaniaz egiten dute, eta horrek ez du inolako arazorik sortzen. Eta hizkuntzaren aldetik ez daukate inolako arazorik. Behin hori inda, lehenengo urratsa noski da mundu laboralean integratzea. Ze percepzio daukate Xabrek esan du, eta gur denek esan digute, etorri zirenak daukate sensazioa, daukate gogorapena, parentesi hau zilea, parentesi bat egiten. Beste ikerketa batzutan ere irakurri dut, gerta daiteke orain galdetzen diegunean, zaharraiei, memorian daukaten hori izan zenaren baino positiboa izatea. Osa, hori nahi asko irakurri izan dut beste ikerketa batzuetan eta gelditu zitzaidan. Alegia, beraik esan digute daukaten sensazioa dela etorri ziren lana topatu zuten berela, ez hori bakarik, nahi baldin bazuten aldatzeko aukera zeukaten, horrek eman zieten olako lasaitasun bat lehen ezautzen ez zutena. Horren oso positiboki baloratzen dute. Oso harrakastatua izan naren sensazioa daukate, ez? Zer gertatzen da, hori gaztelaniaz izan zen. Dena gaztelaniaz izan zen, bere lanpostuen integrazioa, integrazio laborala izan zen gaztelaniaz. Gaztelaniako integrazio soziolinguistikoa izan zuten. Batzuk edo bestek, zaten dute, ezke nijo nintzen, baserri batea lanea eta han, klaro, han batek bazekin. Ego beste batek ez daten dut, jo nintzen ni, zera, etxe batea zaintzea, makumea zaintzea, eta han, zehon beste neskame bat, ura euskalduna zan, eta ostras, oso gaizki egitezun gaztelania. Efin, horrelako gauzatxo batzuk badaude, baina lan mundua gaztelania zen, eta ez zegoen besterik. Eta eskolan ere, gara jartan, noski, eskola aipatzen dut, fase berean sartzen, teoriak ala esaten dut, laborala eta eskolakoa maila berean aztertzen da. Asuntoa da, fase honetan ere, etorkinek, lehenengo belaunaldikoiek, ez zuten euskararen beharrik izan, eta integrazioa erabat gaztelaniarako integrazioa izan zen. Integrazio soziala da bat, gaur hemen aipatu da ez, nik lana egin ondoren, ez logo torri naiz, ez lanera, baizik eta bizitzean lana aparte badago, bizitza sozial bat, badago proiektu bat, ez? Nolako izan zen hauen bizitza soziala, integrazio soziala, nola izan zen? Bueno, behin da hori erosaten dute lehenengoek, euren artean izan zuten harreman soziala, euren artean harreman zentzian, ez zuten harremanik bertakoekin, eta bertakoek ez zuten harremanik kanpokoekin. Behin da barri dozaten dute, bi mundutan bizi ginen. Eta kontan izan, altzan, kokatuta dauden horiek, baina askoz gehiago tortzen dira, eta hori nola baiteko
aipatzen digute, beraiek, uolde sozialaren sensazioa daukate. Gainetik pasa zitzaigu asuntoa, ez? Eta, bueno, horreman, lehenengo fase horretan, uolde baten sensazioa aipatzen dute, ikusi duzu ezin izan zen bilakaera. Eta fizikoki erakuts ez ditute argazkiak, baina ikusiko bazen dute mundu bat izan, zan, mendizka bat, basabiz josita, eta derrepente izugarrizko eraikinak, etxe bizitza, hori sensazio hori aipatzen dute bertakoek, ez? Eta aldiz, ja, bigarren belaunaldian, ja, esten dia gauzak, xaberek aipatu duen bezala. Integrazio sozial linguistika fase horretan, bueno, ba, klaro, garai hartan, ez hitzen. Arrimada zen, gaztelania zen, eta punto blota. Osea, gaztelania zen, eta gaztelania zen. Eta ez zegoen, eta bertakoek ere esaten digute, bertakoek esaten, ez ezke, guk ere gaztelania egiten genuen, nire artean esaten nun, nire xiltzen nikoa, nire garaia zan, eta nik ere gaztelania egiten nun, zan, haidet, gaztelania egiten genuen, eta eskola horren artean gaztelania egiten zen, eta are gehiago esaten ziguten normaltzat hartzen genuen, hain izan zen, fuertea, indartsua, frankismoen garaian, eskeraren kontrako eraso, hain izan zen indartsua, normaltzat hartzen zen gaztelania hutsean egitea sozializazio osoa, ez? Hori naturalizazio bat bazen. Horrek ez ditu gatazka batzuk ekiditen, da hortaz igual itzen gode, baina gatazkari buruz hitz egitean, aipatu, Xabierek, nozan, koreanos, txurreanos, eta horreko gozat, galdetu genie zuzenian. Bueno, ¿esto qué? Yo oía, si lo sufristeis, ¿cómo fue esto? Ba, guk daukagun, bale, pues sí, alguna cosita, sí, esen zuenetan, itzen gatik, hombre, pues igual, alguna cosa, pero bueno, ba, no es importante. Ateratzen zuten konkursioa zan, beraien zatezala hori oso gogorra izan. Beste gauza bat, zo batzuk, bai, gero aipatuko ditut, baina tipikoak diran hauek, ez zieten garrantzian dirik ematen, lehen esan dagoa, kaso igual aztu dituzte gauzak ere, baina, bueno, mintzatez dute, ez diote horri drama, inolako dramarik ematen, asuntan. Integrazio soziala, eta azkenengoa, integrazio kulturala. A ber, hemen aipatuko nuke gauzatxo bat, kulturala edo identitatearekin lotuta ere, ez? Teoriak askotan esaten du, bueno, bintzat, hauzian jartzen du, migratzaileek leku bat asede lekura eltzen direnean, jatorriarekin duten loturak neurri batean baldintzatzen dula bertan integratzea. Bintzat plantatzen du hauzian, gero erantzuna batzuk modu batek uste dute eta beste batzuk beste, alegia batzuk esaten dute, zenbat eta azkarago utzi algua, jatorria, onda errazago zeratuko diala, ez? Integratuko diala sede lurraldean. Bueno, guk danetik ikusi dugu, galdetu diegu, eta galdetu diegu ze harreman daukaten jatorriarekin. Eta danetik ikusi dugu, batzuk esaten dute harreman oso nago dauzkate, baikorra dira, eta harremanetan jarraitzen dute, beste batzuk esango eta ezemengo, ez dute bere ikusten, eta beste batzuk ukaziozkoak deitu diogu alegia. Badaude kasu batzuk, hain zuzen, lehen esan detenarekin lotuta, batzuk esatu dute, ez dute zer jakin nahi nire jatorriarekin. Ez dute zer jakin nahi, eta zenbat eta lehenago aztu, errazago sartuko naiz nire hemengoa. Horrelako kasuak ere badaude, horretik kasuistika oso zabala dela, esan behar da, ezin ditugu orokortu gauzak, eta hori kontuan izatekoa da. Horrek ekartzen du identitate desberdinak ere garatzea. Batzuk mantentzen dute eta esaten dute ez, ni beti izango naiz Salamankakoa, ian, kino den gana dien, si jo me morire siendo Salamanka, la señora, eta nula ez. Eta beste batzuk esaten dute, no, ni yo soy más vasco que nadie, y de San Sebastián ni te cuento. Osea, Donosti poin sakar, altza Donosti, ez, hor du, Donosti peizatea badaukare, eh? Trampa bat egiten dute, ze iria ipatzen dute besteen artean ez aukeratzeko. Ah, bueno. Baina ez egin, badago lako zera bat. Baina asuntoa da, ez dagoela homogeneotasunik, eta batez ere identitate mailan ezin deulaten goizan aipatu da hori. Noiz arte izango dira etorkinak,
Neri galdera hori zuari gustatzen zait, eta erantzuna bakarra, okurritzen zait, beraiek esaten duten arte. Zer, beraiek erabakitzen duten arte, beraiek erabakiko dute, nahi duten, edo izan, bertakoak erangoak edo bikutza edo inungoak. Zan, nahi dut, guk ezin dugu hori hizkuntzarekin bezala. Guk ezin dugu esan, hizkuntza bat zeizen daukan, baizik eta beraiek erabakiko dute. Zuntua. Eta azkenik aipatu nahi nuke, bertakoak sentitzen dutela uolde kulturala hori. Integrazio soziolinguistikoa. Kasu honetan, kulturarekin lotuta, agia puntuan ez dago euskera ez dago inun, ez dago euren ikuspegitik, eurek etortzen dira, eta gizartea bertan egiten dute, euren gizartea egiten dute altzako gainean. Osea, garatzen dute gizartea han, bertakoak egon edo ez egon, ez? Baina hasten dira, zakin, ez trantzizioarekin nahi zuzen. Azten diarema, bigaren belaunaldikoek azten dira harremanak izaten batzukin eta bestekin. Orduan azten da euskarak ospea hartzen eta bizitza sozial eta bar eta bar. Orduan, bigaren belaunaldikoek azten dira bi mundu horiek elkarlotzen. Zubiak egiten horiek azten dira. Eta euskarekiko zerak harremanak hor azten dira. Eta gatazka linguistiko batzuko ere bai. Nik aipatu nahiko nuke bat. Talde bateko eta beste-bestekoa. Bertako entzat, oso gogorra da, beti gaztelanera pasabean izatea, eta gatazka linguistiko bestela bizi dute, erabat. Eta aldiz, migratzenek, euskaraz ez dakiten migrantek, ez dute arazorik gero itxengo pizkatu zuari buruz, baina ez dute gatazkari buruz hitz egiten kasu bat izan ezik. Kasu batean oso gabi ikusten dute zin dutela eraman. Zin dute eraman, hola esango nuke, zin dute eraman beraien aurrean euskaraz hitz egitea. Hori, baina zin dute eraman, ez dakit, adibide bat, ez dute karri adibide, baina adibide bat pingo izu, batek esate zer, no, ez que si yo voy a la peluquería, está mi peluquera conmigo, estamos hablando, mi peluquera. Viene una señora y empieza a hablar en euskera, y está la hora hablando en euskera con la peluquera. Entonces, es que esto no se puede soportar. O sea, hori, euren aurrean, beste que euskera segitea, oso, gaizki, dan amaten, asunto bat da. Orduan, asuntoa da, euskaren aldeko aktibazioak egiten du, zubilan egiten du, bintzat, belaunaldi berrietan. Eta hori gertatzen da, klaro, larroita betika horrea, jazten denean, euskaren legea dela, ospea aldatzen nahi da, eta bar, eta bar. Euskararen balio integratzailea hasten da, agerien jatzen eta migratzaileen batez ere bigarren belaunaldiko askok, ikusten dute hor euskararen balio integratzailea garbi, eta integratzen dira esan ditugun movimendu guzti horietan, ez? Orduan hasten dira loturak egiten bata bestearekin lotzen. Bueno, atzako kasua berezia da, eta atzan gertatu da, garai horretan Donostik absorbitu egiten du, bereganatu egiten du, eta hor badago bertakoek daukate atzatarra izatearen arrotasun bat, eta besteek ez dut hori partekatzen hori normala da, beste entzat Donostiar dira, Donostiar, baina Donostiarrek badauka bere pulbitua, Donostiar izatea da, eta oso arro daude, Donostiar izatea. Euskararen balioak oso azkarren, nola bizi duten euskararen balioak bi gauza etxo esango ditut, euskaren balio instrumentala, euskaraz hitz egiten jakitea, importantea da, euren zeme alabentzat, hau ateratzen zaigu ikerketa guztietan. Honetan, eta etorri berriekin, beste migratzailekin, eta haientzat ere bai, zeme alabentzat, importantea da, ez helduentzat. Helduentzat, haiek ez dute beharrik izan, eta listo, ez dute beharrik izan euskara. Euskaren balio integrantzailea, euskal kulturak, euskal kulturara urbiltzea, eman die aukera, bueno, badagoela identitate bat sentitzeko edo bizitzeko, ez? Eta haietako askok, bigarren belaunaldikoek, haietako askok euskal kulturarekiko arrotasuna sentitzen dute, eta badaukat ematen dute euskalari balio simboliko bat. Batez ere bigarrengo belaunaldikoek. Horrek ez dukentzen, esan dut bezala, bigarren belaunaldikoek esperimentatzen dute eta eramaten dute etxera, alegia, adibidez. Lehenengo belaunaldikoek ez dute aitortu, baina derrepente agur eta horrelako hitzak esaten dituzte, ama, eta arro daude adibidez, telefonoz, hau da kasu bat, ez? Baina hitz egiten dute jatorriko familiakin, ez dakit, loneko batekin.
Eta leoneko hori moskatzen da Donostian bizidan migratzaileak esaten delako agur. Ami como me dices agur? Erantzuna, jatorrian ez, ni hemen nago eta ni arro nago, hori esaten badakitelako, esaten badago hor, ami, ezea bate, ez? Ya está, ez ditut ondoriak laburtuko, ze esan dit gauza guztiak, errepikatuko nuke, baina uste idea gelditzen dela, zuen solik, nahi nuke ematen bai hozi, 2 minutu, gaurko migrazioei buruzko, hau bakarrikan nahi nuke, konparazio txiki bat egitearen. Gaurrengo migrazioen ezaguarriak, bat, jatorrian iztasuna. Honetaz, xaberketa biok, azterketa dindu, eta momentu honetan, bueno, ba, egon daitezke, jatorria, eunda berroita mar, eunda iduro gai, jatorri desberdinetako jendea dago, eta hizkuntza iztasuna ikera gari handia da, ez dauka zer ikusirik orduko migrazio horrekin, ez? Hori, hizkuntza iztasuna oso handia da, eta gaina, ezagutzen badakigu, horietatik, 8-10 presentzia oso esanguratsa dutela, eh? Oso esanguratsa hori ez da euskeria, osea, arabiera, tabasijak, rumanierak, ukrainerak, txinerak, eta horiek presentzia oso importanta dute, eta hiei erantzun zehatzen man behar zaio, baina hori dakigu handela 15 urtetik honea. Eta mantentzen da joera hori. Eta horrez gain daude, egun daka hizkuntza txiki, eta hori ez da euskeria, hori ikusten egia eskoletan horrek bere isla du. Horien artean daude hizkuntza hegemonikoak eta hizkuntza minoritarioak. Alegia, etortzen dira, migratzaileak datoz percepzio, a ber, hizkuntza bizipen bereziekin, datoz, euren herritan hizkuntza nagusia hitz egiten dutenak, baina baita euren herritan hizkuntza minorizatuak hitz egiten dituztenak. Eta horiek ere kontuan izan behar ditugu, alegia, hitz egiten dute bere-berea, arabiera, bere-berea, edo hitz egiten dute puntxabera, eta urduera. Esan, hori ere kontuan izatekoa da. Iztunko buru handiko, eta txika, eta gero daukagu, momentu honetan, erdila, migratzaileen erdila, zerbait gehiago eta gero igual handitzen jungo da joera hori, baina handitzen junarren, momentu honetan erdila da, ez askoz gehiago, gaztelania hitz egiten duen migratzailea da. Eta horiek, lehen aipatutako horien ezaguarri batzuk, eta batzuk bakarrik partekatzen dituzte. Alegia, datoz, hizkuntza minoritario bat hitz egiten den leku batera, euskara hitz egiten den leku batera, hizkuntza hegemonikoa hitz egiten dutenak. Baina, ez dituzte ezaguarri berberak, gaur egungo gaztelania hitz egiten dutenak, eta garai batekoak. Horren asuntoa da, hori beste ikerketa batean aztertu dugu, eta ez naizen hortan sartuko, baina desberdina da gaur egun datozen. Amerikatik, Ertain eta Ego Amerikatik datozen migratzailea gaztelania dunak, eta gadei hartan, etorri ziren gaztelania dunak, ezaguarri batzuk partekatzen dituz, baina asko ez, orduan ezin ditugu erabat parez-pare jarri. Eta hori izango da, beste ikerketa baten, eta listo naiz gehiago sartuko. Ezkerrik asko batez ere parte hartu zuten ez.